Gizartearen ezaugarriak. Nortasuna. Ni neunaz. Izena daukat eta herri batekoa izateko eskubidea daukat. Integrazioa. Ezintasun bat badut, ezberdina izango naiz, baina zure eskubide berak izango ditut. Horregaitik bereziki babestu behar nauzue. Askatasuna. Aske naiz eta osasuntsu hazteko eskubidea daukat. Legeak babesten nau. Babesa. Babesa arrisku egoeran, haurra naizenez, lehentasuna badaukat babes nazaten. Elkartasuna. Handia egiten naizenean, pertsona zintzoa izan nahi dut. Horretarako, bakean, elkartasunean, ulermenean eta tolerantzian hasi behar dut. Maitasuna. Maite zaitut. Nire amak maite nau. Nire aitak, nire familiak maite eta babestu behar naute. Berdintasuna. Berdin da nondik natorren, edo nongoa naizen, zuk eta nik eskubide berak ditugu. Giza ezaugarri honek errespetatze badoguz, mundu elkartuago bat lortzera heldu gaitezke guztiok.